jaun Andreok, ardezagun 38. edizioa duen Euskal Herriko txapelketa honetako lehendabiziko bikotea. Lehen ezagutu ditugu, bi neska dira bikotea osatzen dutenak, Ibarratik datoz, Ibarrako udalerria ordezkatuz. Jaso ditzagun txalo bero-bero batez, Maria Camarero eta Goreti Galarraga. Hasi da txapelketa, lehenengo fandangoaz gozatu dugu eta harina hasi aurretik, jakin ditzagun, ez? Soinean daramatzaten ari buruzko pintzelada batzuk. Bai, eta ikusten duzuen bezalaxe, biak ala biak, ezin dotoreago jantzita doaz, Goretirik hasi behar dugu, 20. mende hasieran aurkitutako jantzien kopiak daramatza Goretik soin. Gona, eskiulan aurkitutako baten kopia dain justu ere eta txampra berriz Lapurdikoa. Mariari dagokionez, esango dizuegun, Maria Eulalia Abaituaren Bizkaiko argazki batean agertzen den jantziaren kopia daramala soinean. Hauexek jantziei buruzko datuak eta bikote pres baldin bazaudete, heldu harinari, aurrera!